Eta nik Iker, ez dakit ze ingurune izango duen, baina pixkat galdera, zer motibatzen dio ingurune erdaldun batean ikasle bati, zehatzo galdetzen zen, nola lortu atxikimendua? Nola lortu ikasle bati euskaren aldeko autua egitea, Iker? Zuek ze esperientzia dokazue, nola izate lanean? Venga, tiria dekitza. Lasai, dana laguna dituk, Dana ezagun dituk. Nik pixka bat, kokatut, pentsatut pixka bat nola bizi izan duan nik, bai ikasle aldetik, nola, ikusut, zerk eragin dian negatiboki ni euskalduna izatera ez iristeko. Orduan, pixka bat simplifikatut ikasle baten bizitza, eta, oinarrian jarriko nituzke 3 ardatz bezala, eta izango irateke, hezkuntza, familia eta lagunak edo isialdia. Susatze dut honi buruz hitz egin duzuela, luze, orduan ez daiz asko sartuko. Baina, familiarekin ikusten dudana da, Iruñerrian, nire bizi naizen lekuan, bertan normalan ez dago familia euskaldunik. Orduan, familia oso gutxi dira euskaldunak direnak, eta nik uste familia euskaldun horiek aportatu aldutena da, baliabide linguistiko batzuk ematea bere seme alabei. Orduan, pertsona horiek nik uste euskaldunduko direla, eta gai izango direla komunikazio euskaldun bat egiteko bere lagun edo bere harreman guztietan, baina benetan ez du bermatuko pertsona horrek bere bizitza euskaraz egingo duenik. Zergatik? Guk egiten dugu lan gazteekin eta zentratuko naiz gehien bat, bigarren hezkuntzako ikasleetan. Baina nik uste iristen dela momentu bat, non pertsona guztiek hartzen dugun erabakia pixkat independizatzeko edo autonomia pixkat hartzeko eta gure bizitzaren jabe izateko eta guk bideratzeko. Orduan, prozesu horretan nik uste dut egoten dela, pertsona guztiak errebelatzen garela pixka bat, bai gure familiarekiko edo irakasleekiko. Orduan, uste dut familiak eragiten duela, baina ezin duela bermatu pertsona hori euskaldun izatera. Gero, hezkuntzan eta sustatzen dut hau dela gehien interesatzen zaizuena, nik hartu ditut 3 ezaugarri negatibo orokorrean. Ikusi dut, nire hezkuntza prozesuan izan ditu dela ezaugarri asko, baina 3 eragin diatela negatiboki oso modu hartitzen, edo uste dut, benetan erreparatu behar diegula 3 ezaugarri horiei. Orduan, botako dut horrela oso agote pronto, eta bizkat ikaseat, bizkat zirikatzeko ere. Lehenengo ezaugarria eta nik ikusten dudan nire inguruan da, gaur egun, naiz eta eskola euskalduna izan, eskolak ez du euskalduntzen. Gaur egun, hezkuntza prozesutik ateratzean, pertsona guztiak ez dira euskaldunak ateratzen. Eta, pixka bat, horren inguruan buelta batzuk eman da, nik ikasle moduan ikusi dana da alde batetik, bertan transmititzen den hizkuntza dela hizkuntza tekniko bat, da hezkuntza alorrari edo hezkuntza arloi lotutako hizkuntza bat, eta benetan hezkuntza horrek ez duela balio gero pertsona batek bere bizitza modu euskaldunean kanpoan bizitzeko. Orduan, hori litzateke lehenengo arrazoia eskolak ez euskalduntzeko. Ez dituela tresna nahikoak ematen gero bizitza hori euskalduntzeko. Eta bigarrena da, gaur egun ikaslea kontsideratzen dela entzulea. Nik uste komunikazio harreman guztietan egiten dena da hartu eta eman, nik hitz egiten norbaitekin, baina entzuten dut. Gaur egun eskoletan, klase guztietan ikaslea kontsideratzen da entzulea eta ez zaio benetan aukerarik ematen edo ez zaio bultzatzen hizkuntza erabiltzeko. Gaur egungo, nik ikusi dana edo nik sufritu izan dudana, modu orokorrean da, nik klase batetara joan, mailan eseri eta entzuten nuen irakaslea. Gaur egun kurrikuluma dago antolatuta, eduki zerrenda bat bezala, gaur egun klase batetara joan eta egiten duguna da edukiak irentzi, eta benetan klaseak ez daude prestatuta guk gure artean hausnartzeko, eztabaidatzeko eta hitz egiteko. Eta orduan, ikasle bati hitz egiteko, edo hitz egitera bultzatzen ez zaion bitartean, nik uste ez dela guztiz, ez dituela baliabide linguistiko horiek garatuko eskoletan. Gero, bigarren ezaugarri nagusia, ezaugarri negatibo horietan, nik uste dut dela gaur egun hezkuntza sistemak garatzen dituela edo ezten dituela pertsona kritikoak. Azken, baloratu izan da, azkeneko 10 urtetan edo eman dela kriston infantilizazio prozesua ikasleengan, eta gaur egun, lehen esan duan bezala ez da hausnarketa bultzatzen. Gaur egun, ikaslea iristen da klasera, esertzen da,
sartze ditu eduki batzuk buruan, azterketa garaia denean, sartze ditu, irensten ditu, modu bortitz batetan, eta oka egiten ditu azterketa egunean, eta hortik bi astetara galtzen du guztia. Nik uste argia dela, gaur egun pertsona, eskola batetan dagoen ikasle batek ez daukela arrazoitzeko edo ideia bat garatzeko gaitasunik, eta nik uste dut hori dela, eman den infantilizazio prozesu horrengatik. Bigarren arrazoia pertsona kritiko horiek ezteko da, kurrikulumean jarrerari arreta ez zaiola jartzen. Egiten dena da, edukiak sartu eta listo. Eta nik uste hor ere arazoa dela gaur egun ikasteko nahi hori ez dela bultzatzen. Gaur egun edozin ikasleri galdetu eta zer zuri ikastea gustatzen zaizu eta guztiek esango dizute ez. Eta horren, erru zati handi bat da jendartearena, baina nik uste edozin pertsonari galdetuta guztiok barneratu dugu, hezkuntza ez zintzaigula gustatu, klasera joatea zintzaigula gustatu, eta gainera irakaslea hartu behar dugula gure etxai moduan, eta gainera gustoko ez den pertsona bat bezala. Orduan, irakasle batek, gazte batengan ezin du eragin positiborik izan, a priori edo ikasle horrek hartzen badu modu negatiboan. Eta horrekin harremanatuta hirugarren ezaugarri negatiboa da hori. Ja iristen dela momentu bat gure bizitzetan, gaztea garenean hartu nahi ditu gure bizitzen riendas, pixka bat bideratzeko, eta orduan prozesu horretan egiten duguna da aurrekoarekin apurtu, eta aurretik gure bizitza gidatu duten horiekin esaten dugu benga. Hasta que hemos llegado, hemendik aurrera, nik gidatuko nire bizitza. Eta gure bizitza aurretik gidatu izan dituzten pertsonak normalen izaten dira gurasoak eta irakasleak. Eta, gurasoekin ez nahi sartuko, ez da baina irakasleekin ikusten dudana da, eta nik nire instituto garaian eta eskoletan ezain beste, igual ez zarelako inkonstiente, baina ikusten dudana da institutora sartzean, agian, ez gu errebeldeago garelako edo pixka bat, irakasleari ez diozulako enbesteko zurik egiten edo, baina irakasleak hartzen duen jarrera askotan da autoritarioa. Eta nik daukat, 30 gazte klase bat, eta ber nola bideratuko duan klasea, orduan egiten duguna da, ni hemen ez nagusia, nik hemen daukat botere osoa, eta egin behar duzuen nik esaten duana. Eta orduan nik uste jarrera horrek eragiten duela errebelazio horrek gainera. Intentsoagoa izatea, eta gainera bien arteko talka hori areagotu, eta orduan eragiteko gaitasun horretan atzera pauso bat eman. Eta azkeneko hirugarren esparru edo lagun artekoa edo aisialdikoa. Eta esan bezala, ni begiralea naiz, aisialdi talde batetan, eta bertan daukagun filosofia edo da, segurenik aisialdi talde guztietan daukatena, baina guk eragin nahi dugu hizkuntzaren erabileran, baina argi daukaguna da, inoiz ez diegula txapagotako, begira, hemen zaudete euskaraz hitz egiteko. Hori ez diogu, erabaki genuen hori horrela ez egitea, eta benetan erakutsi nahi genien, bizitza eta lagunarteko hori egin dezakegula ere euskaraz. Eta hor, aipatzea utxune nagusi bezala edo, nik adibidez, hona etorri nintzen ikastera, unibertsitatera, eta hemen egin dituen Euskal Herri osoko lagunak. Eta ni hemen konturatu nintzen, ez neukala gaitasunik lagunarteko hizkera hori erabiltzeko. Ni klase batetan, igual matematikari buruz hitz egiteko, edo perpausa relatiboei buruz hitz egiteko, erabil dezakete euskara, baina gero, taberna batetara joan eta txiste bat kontatzeko, ni ez naiz gai. Edo txorrada bat esateko, ni ez naiz gai. Bizi izan naizelako eremu erdaldun batetan, eta bertan kale hizkerak edo gazte hizkerak ez duelako garapenik izan azkeneko 30 urtetan. Orduan, hori pixka bat, aisialdi taldean ez digu txaparik botatzen, baina demostratu nahi diegu esperientziaren bidez, eta pixka bat, asteroko lanaren bidez, hori posible dela euskaraz egitea, eta pixka bat, asko kostatzen zaigu, ez delako bat ere erraza, baina demostratu nahi diegu hori, lagun artean ere euskaraz egin aldutela, eta ongi pasatzeko ere euskara erabil dezaketela. Eta hori pixka bat.